Eixo. Zer moduz? Ondo? Zuen izena? Ni Jorge. Jorge? Ruben. Eta Ruben, ni zuaitz. Urte askotako. Bai, berdin. Nundi zatozte? Pilota buskatetik. Pilota puskatu? Jokatzen dugu, pilota buskatu arte. Pilota puskatu arte jokatzen da hemen? Bai, ez da tanteora. Pilota buskatzen duena, korrek irabazten du. Bai, pilota bakarra ekartzen dugu fronteira. Bakarra? Eta nork puskatu du gaur? Ni gaur. Zu, Jorge, sorionak. Eskerrik asko. Beraz, ziordian jende indartsua dago, sasoian. Bai. Era naturalean, baina lantzen dugu baita ere, eh? Landu? Bai. Landu... Daukagu gimnasio bat, ziordin. Gimnasioa? Bai? Noiztik edo? Duela urte terditik. Urte terdi, eta hor jartzen zarete fuerte, indartsua. Hor, oso indartxo gainera. Mazauz. A tope. A tope. Gustatuko litzadeke gimnasio hori ikustea? Guazen? Nik ere egin dezake pixkat? Noski, baietz. Bueno, baietz. Venga, Guazen. Bikote, hau sakarrontzira. Bai, Sakarrontzira, bai. Guazen. Hau da gure gimnasioa? Hau da ziordiko gimnasioa. Hau da, bai? Txikia, baina emankorra. Txikia baina emankorra. Hori da. Bai, emankorra bai, ze indarra ematen du. Pilota besterik ez zen ikusi behar. Pilota ikusi dugu. Hori da. Bikote eta bazkide izan behar da hemen aritzeko edo... Bai, bazkide izan behar da, bai. Eskalatzen duzu giltza udaletxean, eta jazta, bazkidea zen. Hori da? Hori da dana. Udaletxera joan da giltza eskatu? Hori da. Eta bazkide? Bazkide. Eta zenbat bazkide zaudete? 40 bat uste du garela. 40? Eta biztanleak zenbat daude? 350 bat, hola, ez? 350. Eta nahi zenukete bazkide gehiago izatea edo jende gehiago tortzea? Ez dut uste etorriko direnek ja gehiago, eh? Eske ziondiko jendeari gustatzen zaio gehiago igual tabernetara jutea. Uste baietz. Zaletasun gehiago, Tabernara, gimnasiora baino. Ni uste baietz. Ziordiarri mesuren bat bidali nahi diezue bazkide egiteko, ero ez dakit Ruben nahi baduzu begira ongo dira. Ona etortzeko, animatzeko. Tabernara gutxigo eta gimnasiora gehiago. Rubenen mesu. Hori da. Zuek zaletasun gehiago duzue gimnasiora etortzeko, tabernara baino. Hemen gehiago bai. Hemen gehiago bai. Vale. Bueno, izu jende formala ere egon behar da herrian. De toda y la viña del señor. De todo. Nik gaur nahi nuke kirol pixkat egin hemen, baina karo ez naiz bazkide. Ez dakit udaletxera joan behar nuken bazkide izateko, egiteko edo... Udaletxea orain itxita dago, baina egon pixkat. Gure eran egingo zaitugu bazkide. Zuen eran? Bai. Bueno, Zuaitz. Zer dau? Jarri belaunikoz. Zuaitz. Mendik aurrera, ziordiko bazkide berria izango zara. Bazkide berria, Zuaitz! Tori, zorionak! Giltza, ziordiko gimnasioko bazkide naiz. Hori da! Eskerrik asko, bikote. Aldatu barko zea. Vale, ontsen ator. Ale! Ontxarte. Apo, botirak. Aupa. Bueno. Itxura bakazu. Itxura bai. Bai, Venga, Vale. venga, ni hauek. Venga, Venga. Bat, bi, hiru, bederatzi, tama! Bizu gehiagokin. Hombre, zaude pixka flojo, Igual egingo dugu soka putxo bat, ez? Venga, vale. Venga, guazen. Venga. Igo gora. Tope. Venga, Zuaitz. Venga, ni lagunduko dizu. Venga. Jaitsi. Kontuz, jaitsi. Salto! Somos? A tope. Hay madera aquí, Hay madera. Hay madera. Vale. Orain erakutsi behar dizugu gimnasioko txokorik hoberenetariko bat. Oberena. Gimnasioko txokorik oberena. Hoberena. Hau baino hobea. Bai. Asko zero, bea. Guazen? Guazen. Horrela? Bai, horrela. Bikote. Dutxak. Ez. Hau da gimnasioko txokorik politena. Eta hoberena. Ojo. Sauna. Sartuko gara, iruroko? Ni ez. Bi bakarrik. Ni gora noa, pesa batzuk egitea. Vale. Vale. Gero elkartuko gara. Oso ondo. Apa, Jorge, animo, Jorge. Jo. Rubén, aldatu inbarko du? Bai, venga, aldatzen gara eta barrura. Vale. Bueno. Prest. Bazen barrura. Barrura.
Agintxe. Iten du beroa hemen, ez? Baina, bueno. 70 gradu. 70? Bai. Rubén. Izan pixka hauta dugu? Bai. Jorgeak ere pentsatzen du baietz? Oso profesionala da, bera. Profesionala. Bai. Metodikoa. Oso metodikoa. Kirola. Nahiko, Rubén? Bai. Vale. Nahiko. Gozen. Jorge, gara joan gara? Bai, gozen. Jorge! Jorge! Listo, Jorge! Kabroi honek egin du eskapo. Berbila joan gara? Txot! Lehen esan duguna ez da guztiz egia, orduan kirolzalea gara bai, baina tabernazaleak ere. Zuek ere bai. Bai, baita. Beraz, zehordiarrak kirolaria bai, batzuk, baina tabernazaleak? Danok. Hortxe dagatzue. Bikote, gora ziordiako gimnasioa eta gora ziordiako... Tabernak. Bueno, ziordian gimnasio bikaina daukazue. Eta Rubenek eta Jorgek ni bazkide egin ninduten. Era berezi batean, era bitxian, Ruben? Belauniko, momentu aten esnekien gimnasioko bazkide egin behar ninduzun, ala Arturo Erregearen gorteko zaldun izendatu, Horrela. Baina ez, bazkide egin ninduten, eta giltzamen daukat, lagunok. 51. bazkidea, ziordiako gimnasioan. Bueno, eta pesak egin genitun, fuerte jarri ginen, Eta gero, saunara, Ruben eta biok. Gauza bat esango izuet. 7 urtetan, Herri Txiki Inferno Handi programan, egon den eszenarik beroena. Ez geizki ulertu, beroa diot, 70 gradu egite zituelako barruan. Ruben, 70 gradu. Baina berdin du gainera, bero egiten zuen, baina segituan kontraste aurkitu genuen. Guk sauna beroa eta Jorgek zerbeza freskoa, Bai, ze gauza bat argi gelditu da lagunok. Ziordiarrek nahiago dutela, ero maiteago dutela taberna gimnasioa baino. Beraz, Alina, leku onera etorri zara bizitzera. Zezu, debakoa zara. Debarra. Eta Ziordian ere dira, debarra, de bar, Eskerrik asko.